Kaixo, Bilaia naiz. Hemen honetako herrikastolako ikastolan gaude, arnasune baten. Torri? Kaixo, ni Zari naiz. Kaixo, ni Ema naiz. Bueno, nik uste ni ikastinen hona izango nitzala, ze nire eguneroko euskaraz hitz egiteet, nire hizkuntza gustokona da, eta asko gustatzen zait. Nik uste nion izango nitzala kastinen aukeratua, ze ni txikitatik beti euskaraz hitz egiteet eta nire lehenengo hitza beti euskaraz ematet. Ni berria naiz Euskal Herrian, baina euskaraz ikasi nahi du. Honetan portzentaje euskaraz hitz egitana 70%koa da, eta hoi adinetan sailkatuta gehien umek hitz egiteu, gero gaztek eta gero helduk. Bueno, nik uste eta ona izango zala, ze beti euskaraz hitz egin da noetan oso portzentaje altu dauka, eta beti kiroldegitan, tabernetan, da toki guztetan euskaraz hitz egitea. Euskarari bultzatzeko noetan saiakera asko egiten da. Bueno, hau izan da kastina, espero dugu eta aukeratu izana, eta gu hemen gatzega euskaraz hitz egiten. Agur! Sortalde